Bizitza da ederrena. Bizitza bizitzeko eztea da gure ardura. Ondo etorri Gurutziaga ikastolara. Umeak jaiotzen den une beretik harremana behar du aurrera egiteko. Harremana inguruan dituen pertsonekin, zein testuinguru fisiko eta naturalarekin. Harremana zaindua izateko, seguru eta maitatua sentitzeko, besteengandik ikasi eta besteekin gozatzeko. Gurutziaga ikastolan, guzti hori eskaintzen diogu aurrari. Ziurtasun afektiboa, esplorazio askea, jolasa, elkarrekintza eta elkarbizitza baldintza egokiak. Umearen garapenean, behar duen autonomia pixkanaka lortzen lagunduko dion testuinguru erakargarria eta malgua eskaintzea da gure ardura. Familiekin batera, konfiantzan oinarritutako harreman testuinguru hurbila eraikitzea. Denbora, espazioa eta jakin-mina. Zentzumenek aberastu egiten dute umearen ikasketa prozesua. Naturak berez darama umea esploraziora, ikerketara eta jolasera. Eta Gurutziagan gura dugu prozesu hori berdintasunean eta errespetuan eman dadin. Neska eta mutil, pertsonatik pertsonara. Ez dago gatazkarik gabeko elkarbizitzari. Gatazkaren konponbideari ematen zaion erantzunean dago gakoa. Gurea, prebentzioa, esku hartzea eta jarraipena da. Hortutik platerera. Hori da gure jantokian jaten diren barazkiek egiten duten bidea. Tokiko ekoizleak baititugu hornitzaile, bertokoa, sasoikoa eta ikastolako sukaldean prestatutakoa da gure menua. Produktu ekologikoekin aberasten duguna, ume eta gaztetxoen elikadura premiei egokitua, osasuntsua eta goxoa. Gurutziaga ikastola, Euskal Herriko ikastolak kooperatiba Europarreko kide da. Euskarazko hezkuntzan aintzindariak gara, eta geure ikasmaterial propioa sortzen dugu, pedagogia eredu aurreratuenei jarraituz. Euskara eta euskal kultura ardatz hartuta, jatorri, trebetasun eta inteligentzia anitzak kontuan hartzen dituen hezkuntza eredu inklusiboa da geurea. Ikasketa prozesua ez da irakaslaren figuraren esku bakarrik dagoen zerbait. Adin ezberdinetako ikasleak elkartzan ere, prozesu hori berez ematen da. Euskal kurrikulumean jasotakoari jarraituz, gure hezkuntza eredua konpetentzietan oinarritzen da, eta bizitzarako ezinbestekoak bezain baliagarriak diren diziplinarteko konpetentzia orokorrak zehazten ditu. Ikasketa kooperatiboaren bitartez, edukiak eta baloreak errazago eta hobeto barneratzen ditugu. Ikasten eta pentsatzen ikasi. Egiten eta ekiten ikasi. Komunikatzen ikasi.
norbera izaten ikasi. Elkarrekin bizitzen ikasi. Gurutziaga ikastola gurasoen kooperatiba da. Herrian errotua eta jendartearekin konprometitua. Bizitza delako ederrena, bizitzeko ezi.